Kantak dioen bezala, buruz bera gehatuko algea guain, zuen jarraitzele guztioko, ze gertatuko hemen? Bueno, haingoz gira bat dakauen, agur gira dakagu prestatuta, topengo gara, alik eta herri gehien eta plaza gehien eta juten saiatuko geana, eta bueno, amaiera polit bat nahi diogu eman honei baita. Noiz amaituko da, gira, ze urte guztia iraungo du, edo noiz noa izango da? Bai, 2024ko otsaiak iruan, za? Bai, zenbat kontzertu itxi dituzu, zenbat holtzetan ibiliko zeate? Bai jungo zeate lehen bezala Ameriketaino eta olakoak edo? Bai, hau viajen bat pentsauta, bai. Ze ona. Bai, printzipio zaurten udaran bat ez Euskal Herrian ibiliko ga. Nahiz eta jungo gan, kanpoa, baino nahi deu pixkate txekoekin amaitu hau, eta gero otsaiak iruan, 2024koan, Miribilan kontzertu erraldoi bat eman, ospatuen lanok batea, eta bueno, aber betetzen den. Benetan urte berezia izango da zuentzako, ez da? Bai, beti bereziako lako aldaketak, ez? Baina, bueno, intentzioa da eskertzia bebai gurekin lan indauen jente da nahi eta publiko guztia, eta azkenean amaierako kontzertu hori ospakizun bat izatea, ez? Egia esan, ze urte gutxian, ze arrakasta lortu dezuen, nola indezuin, eta aldapan golan kanta hori torri zanen, zenek ez duen zuen abesti hori. Trikitila eta musika eta dana barruan zartuta, eta ze bisiposa eman dezuen, ez da? Bai. Gurire egisa da pixkat, 20 urte genitunean harrapatu zigula aldapan goran asuntorre denak, eta karo, 20 urteko txabalillo, pixkat, harrapatu zigun de sopeton, esateko bezala. Eta zer da hau, ez da? Bai, eta egia, oso ondo eramaten jakin degula, bai seirok eta bai balantalde osoak, eta horregaitik gauden lekuan orain, hain ondo, eta pixkat ospatzen amaiera hau, eta gero datorrena, etorriko da.